Ja, bai. Kaixo, Enaitz. Ze sentsazioak laga dizkizu aurre denboraldixak, bai taldiari dagokionez eta bai pertsonalki? Kaixo, egun on. Bueno, azkenean badakigu lehenengo egunak, bueno, nola bukatu zen denboraldia eta bueno, oporrak mentalki ez dira oso positiboak izan, azkenean bukaera oso zapore txarra eduki ginen eta buelta hontan lehenengo egunak jendea ezagutu, pila horiek kargatu pixka bat, eta bueno, pixkanaka, zelaian aterata, eta bueno, berdea ikusita, baloiarekin, eta bueno, nik uste talde oso polit bat egin dugula, jende gaztearekin, ilusioz betea, eta hori da nik uste gehien adierazten dugun gauza, ez? Talde oso polita, gogotsu ikusten dut, eta bueno, prest larunbatean liga hasteko. Esan bentzun, asko aldatu da taldia, hori azpimarratuko zenuke pixka bat, gaztetasuna, ilusioa, ez dakit zein izango litzateke holan, azpimarratuko zenukena. Bai, nik uste hori dela, ez, aldaketa handia izan da, jende, hemen, urte asko pasa dituen jendea joan egin da, jende gazte berria ekarri dugu, ilusioz betea, eta bueno, nik uste azpimarratzekotan zeo zer, nik uste hori izango zela, ez, eta seguraski gose handiarekin etorriko direla, eta hori da bultzada hori eman behar diguna. Egun on, zuri ze sentsazio utzi dizkizu aurre denboraldian taldeak erakutsi duen mailak? Ona nik esan dezaket, ez? Azkenean, bueno, badakigu ez direla, gauza asko atera behar, ez? Prestakuntza bat bezala, ez da aurre denboraldia, eta nik uste, ezagutu egin garela, taldea ikusi dut prest dagoela ja konpetizioan hasteko, ikusi dugu azkeneko partiduetan, Atletiken kontra, taldea ongi ibili zen, lehengo egunean ere partiduak, ongi irabazi genituen, eta taldea prest ikuste dut, aste oso on bat egin dugu, eta prest gaude, denboraldia hasteko, eta esan dudan bezala, gazteekin, ilusioz betea. Taldean aldaketa asko egoteak bere alde ona dauka, bere alde txarra ere bai, taldea kohesionatu egin behar da, ze puntutaraino lortzen ari zarete kohesio hori, liga hastear dagoenean? Bueno, egia da, jende garrantzitsua ere, joan egin zaigula, bai, golak sartzeko, atzeko partean ere izan ditugu, kanpo erdian ere bai, azkenean, fitxaketa asko izan ditugu, eta momentu hontan, esan dudan bezala, aurre denboraldi hau izan da, denak elkar ezagutzeko pixka bat, nola jolasten duen bakoitzak ikusteko, pixka bat orden hori, ikasteko, eta hortik aurrera, konpetizioan hasi, gogotsu, eta asteburu honetan ikusi behar dugu, Eibar gogotsu bat, badakigu hasiera bakarrik izango dela, betiko topiko esaten dena, ez, hasiera dela, eta baina, lehengo urtean ez ginen ongi hasi, eta behar dugu, asteburu hontan, Ipuruan, marka hori lortu, ez, lehenengo 3 puntuak. Zenbaterainoko garrantzia ematen diozu partidu on batekin ekiteari? Iaz kosta egin zen hasiera hori, gero hori denborarekin buelta eman zenioten eta oso ondo gainera, baina garrantzitsua da ondo hastea eta sentsazio honekin gainera. Bai, badakigu oso luzea dela, ez? Berriz hastea, badakigu gainera, 3 porrot izan ditugula azkeneko urteetan, eta badakigu ere gure afizioari zeo zer eskaintzea momentu hauetan, oso zaila dela, ze, badakigu beraientzat ere kriston golpea izan zela azkeneko partidan, 3 urte izan dira, esperantza horrekin, ez, igotzeko esperantza horrekin, eta orain berriz, motivazio hori lortzea badakite, oso zaila dela, baina gure aldetik, dena eman dugu dugula hasieratik, esan dezakegu. Espero dugu, asteburu hontan, maila on bat ikustea, badakigu talde, polit bat daukagula aurrean eta pixkat, diferenteak besteekin konparatuta, eta bai, garrantzitsua izango da asteburu hontan, maila on bat ematea, eta, ikus dezatela, prest gaudela berriz konpetizioa hasteko. Ate joka dago, ordu gutxi falta dira, berriro ere liga ekiteko. Ondo iristen zeate. Iruditzen zaizu taldea prest dagoela, ondo hasteko? Bai, benetan, Esan dudan bezala, jendea gogotsu ikusten dut. Azkena, bueno, aurre denboraldia kendu dugu paretik, eta bueno, ja politena hasten da, ez? Eta gu hemen gaude, ba, konpetizioan ibiltzeko, konpetizioan hasteko, eta asteburuko partida jolasteko, ez? Hori da azkenean, ba, mugitzen gaituena pixka bat, barruko hori, ez? Eta bueno, asteburu hontan, gure etxean, gure jendearen aurrean, da bueno, espero dugu, ba, 3 puntuekin hastea. Askotan ilusioak eta helburuak, ez, pixka bat objektiboa dela, ez dabe bat egiten, kasu honetan ilusioa badakigu zein dan, ze hori uste dut danok dakagula, baina helburua, helburu objektiboagoa zein izango litzateke? Ez dakit, nik uste aurten, bueno, helburua. Goiko partean egon nahi dugu berriro, ez? Hori gose hori badugu, baina ez dugu ezer salduko. Pixkanaka, pixkanaka hasiko gara, astebururo, ez dakit, ez dugu pentsatuko horizonte horretan, ez? Asteburu hontan, liga hasten gara, gainera badakigu ze luzea den, kategoria hau, eta bueno, gure partetik, ba, bueno, dena emango dugula hasieratik, gure ahalmen guztiak aterako ditugu onena eskaintzeko, eta talde sendo eta polit bat, nahi dugu izan. Bueno, badakigu azkenean jokalari garrantzitsuak, joan zaizkigula, baina bueno, talde polita egin da, eta esan dudan bezala ilusioarekin, eta bueno, hori transmititu behar dugu astebururo. Nere aldetik azkena, kapitaina zara, ze, eta esan dugunez jende berri asko dago, gazte asko, zein da pixka bat aldagelari eman diosun ero eman nahi diosun mezua? Bueno, nik mezuengatik, ba, ez dut asko ere esan behar, ez. Lehenik eta behin, bueno, badakite ze klubera etorri diren berriak, klub serio bat da, non gauzak, bueno, alde guztietatik, ba, ongi egitea nahi dugula, eta bueno, beti izan garena, izan behar garelako, talde sendo bat, elkartua, umila, eta bueno, hortik aurrera, ba, lan egiteko gogoekin, ez? Badakigu azkena, ba, bueno, jende gazteak, ilusio hori ere kargatu behar digula hemen daramagun, pertsonei, eta bueno, espero dugu, ba, beraien aldetik ere zeo zer lortzea, ze, bueno, guretzako ere, ba, bueno, ez dakit bultzada hori ere ongi etorriko zaigu. Bueno, Anaitz, ¿qué sensaciones os ha dejado esta pretemporada cuando quedan apenas 72 horas para que comience la liga? Bueno, lo principal al final lo hemos conseguido, ¿no? Intentar conocernos, adaptarnos, hacer una pretemporada, prepararnos para empezar este nuevo año, esta nueva temporada, con muchas ganas y al final lo positivo es que empezamos ya la temporada. Creo que hemos hecho un equipo muy competitivo, como he dicho, con mucha ilusión y gente con hambre, ¿no? Al final gente joven y bueno, pues eso al final es positivo. ¿Es eso lo que destacarías de esta nueva plantilla? Sí, creo que esa ilusión y gente joven creo que nos va a hacer poder dar un salto cualitativo en todos los aspectos, sobre todo en el anímico, ¿no? Después de 3 temporadas donde, sabemos que han sido con finales bastante duros. Es cierto que han sido 3 temporadas donde hemos estado siempre cerca, donde hemos dado un buen nivel durante toda la temporada, pero por varios motivos no hemos conseguido el objetivo principal, que era el ascenso. Y en este caso creo que somos ya un equipo fuerte en esta categoría donde la gente nos tiene respeto y por eso viene gente joven con ilusión para poder entrar en este proyecto y eso es muy positivo para el equipo, para el club, para la gente. Y en este caso muchas ganas de empezar y que nos inyecten los chavales jóvenes todo esto. En la liga, como decíamos, 72 horas para que empiece, muchas caras nuevas, prácticamente la mitad del equipo es nuevo. ¿Qué punto de cohesión habéis logrado en esta pretemporada? Está el equipo, hombre, obviamente Tiene que tener margen de mejora porque acaba de llegar muchísima gente, pero ¿hasta qué punto estáis cohesionados en esta pretemporada? A ver, como dices, creo que al final es un comienzo, ¿no? Está claro que no vamos a dar nuestra mejor versión de toda la temporada en esta primera jornada, pero bueno, creo que nos hemos conocido bien, sabemos un poco el perfil de jugadores que tenemos y bueno, creo que nos vamos conociendo mucho más, pero bueno, con lo que nos ha transmitido el míster, al final tema cosas tácticas que hemos podido cambiar de las temporadas anteriores, pues bueno, creo que la gente ya está adaptada un poco a lo que queremos ser. Los mensajes del míster han sido muy claros, creo que todos más o menos los hemos pillado y al final, bueno, lo que queremos es competir ya desde el fin de semana, que se vea un equipo con hambre y bueno, empezar otra vez la competición y sobre todo, pues bueno, haciéndonos fuertes en casa. Como decía Maya, muchas veces la ilusión y el objetivo no van unidos. ¿Tiene sentido marcarse un objetivo a largo plazo esta temporada? Pues sinceramente creo que no. Al final, a ver, está claro que todos los que han venido aquí han venido porque el proyecto anterior y el proyecto futuro de este club es estar en posiciones altas, ¿no? Tenemos hambre de eso, eso está clarísimo, porque la gente joven que ha venido viene con esas ganas de poder estar en posiciones de ascenso, posiciones altas, como te digo. Pero bueno, somos conscientes de lo que ha pasado en las últimas 3 temporadas, no vamos a vender nada que no sea la realidad y en este caso, pues bueno, lo único que podemos transmitir es las ganas y la ilusión que tiene este vestuario. Va a ser muy positivo que seamos una piña, un gran grupo para solventar cualquier tipo de situación, porque habrá situaciones negativas durante la temporada y bueno, está claro que tenemos que ser fuertes en ese aspecto también. Y bueno, poco a poco ir conociéndonos mucho más, pero bueno, empezando ya en modo competición desde este fin de semana. ¿Qué importancia le das a arrancar con una victoria? Bueno, es muy importante. Al final también somos conscientes y tenemos en las retinas el comienzo de la temporada pasada, ¿no? Que fue bastante negativa. Primeras 5 jornadas íbamos últimos y bueno, la realidad es que queremos empezar ganando la temporada, ganando en casa y bueno, eso va a ser positivo para poco a poco, pues al final seguramente vamos a tener que ir puliendo muchísimas cosas de cara al futuro, pero empezar ganando, pues bueno, siempre te da algo más de tranquilidad. El año pasado, bueno, yo diría los últimos 3 años, pero con el mismo entrenador es un equipo muy reconocible, un equipo con un juego muy atractivo. ¿Va a cambiar algo o más o menos el estilo es innegociable? Bueno, creo que habrá facetas o pinceladas que podrán cambiar, pues al final por el perfil de jugadores que tengamos, ¿no? en la plantilla. Seguro que habrá cambios, se verán cambios en el aspecto táctico y bueno, seguramente pues en posiciones ofensivas hay diferentes jugadores de un perfil, como te he dicho, distinto y bueno, nos adaptaremos lo más rápido que podamos, pero bueno, creo que, como te he dicho, creo que hay un equipo muy, muy atractivo, de verdad, hay jugadores con mucho nivel, que no solo es ilusión y hambre para competir, sino creo que se afirma muy bien, gente muy competitiva, con mucho talento en la parte de arriba, conocemos a Puertas, Sever, Merquelanz, al final tenemos gente bueno, que ha tenido también un pasado donde ha dado un nivel y es de agradecer el trabajo de la dirección deportiva que ha firmado a grandes futbolistas y bueno, poco a poco, como te he dicho, ir conociéndonos más, pero empezar dando un buen nivel en casa. Listo, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko.